Mendatako 27. nekazal azokan gagoz, irailaren 14 da. Egun berezia da nekazaritza eta abeltzaintza lanetan aritzen direnentzako eta baita mendatako herritarrentzako. Urdaibaiko zein Bizkaiko jendea murgildu eta batu da hemen, edari eta janariaz gozetako zein tradizioak agintzen dauen erakustaldi eta ohiturak ikusi eta ikasteko. Hortuariak, txakolina, sagardaua, gazta eta esnekiak, ogia eta euskal pastela zein patea, bermeoko antxobak, barazki kontserbauak, eztia eta edari ezberdinak egon dira. Naiz eta protagonista nagusia euskal oiloa izan, hegaztien arteko gaixotasuna dala eta ez da animali honen erakusketa zein salmentarik burutu. Hori bai, irailaren 12an oiloaren lehen euskal topaketa burutu eben. Eta zelan ez, taloen postua be. Hain garrantzitsua da ogitarteko honek ez daude fraudatu eta zenbait pertsona hurbildu dira postu honetara berezia dan talo hau probatzera edo zelan ez dastatzera.
Idi proba handiak egon dira, Iturbe anaiak eta aurreko etxean nor baino nor aritu dira. Eta urten irudietan ikusi daialezu ezelez, txarria burduntzian probateko aukera be egonda. Pintxo ezberdinak burutu dabez.